Zer gertatzen da ibilgailuen bizitza bukatzen denean baldago zerbait motorrak betiko gelditu eta gero? Bai, gaur retrofitaz hitz egin behar dugu. Ez da gimnasia mota berri bat. Mugimendu honek proposatzen duena da errekuntza motorrak dituzen automobilak elektriko bihurtzea eta hala bizitza berri bat ematea. Berpizte hori posible egiten duen teknologia erakutsiko dizuegu eta oztopo ez ere hitz egingo dugu. Elektrifikazioa dagoeneko errealitate bat da itsasoan. Hortzen ibiliko gara, entxufatu daiteken itsasontzi elektriko hibrido bat. Entxuferik ez du behar aldiz, Mondragon Unibertsitateak garatzen ari den sistemak. Ibilgailua gelditu gabe bateriak kargatzea da asmoa, martxan dabilela. Etorkizuneko mugikortasun elektrikoa orain eta hemen hasten da. Ongi etorri Teknopolisera. Zaila da asmatzea urte batzuk barru zein teknologia gailenduko den automozioan. Izan elektrikoa, hibridoa edo hidrogenozkoa, argi dagoena da, gasolina eta gasoliozko motorrek errepidetan ibiltzeko gerozetan murrizketa gehiago izango dituztela. Datorren urtetik aurrera adibidez, 50.000 biztanletik gorako hiriek emisio baxuko guneak izendatu beharko dituzte. Eta gune horietara sartzea galarazita izango dute errekuntza autoekin. Eta aurre ikusi daiteke hori murrizketa askoren lehena izango dela. Egun estatuan errekuntza motorreko 30 milioi auto inguru daude. Zer gertatuko da horiekin erabilera mugatzen dutenean? Auto horiei beste aukera bat emateko bide berriak arakatzen ari dira. Retrofit mugimendua da horietako bat. Errekuntza motorreko autoak auto elektriko bihurtzeko aukera. Estatuan badago horren alde lanean ari den elkarte bat. AECOM B izena du, eta bere lehendakariarekin, Jesus Gonzalezekin jarri gara harremanetan, retrofitaren inguruan gehiago jakiteko. Kaixo, Jesus, Iñaki naiz. Hablemos un poco de la asociación. Hitz egin dezagun AECOM B elkarteari buruz. Zein da bere egitekoa? Helburuak? AECOM B es una asociación que lo que pretende es... AECOM B elkarteak ohiko ibilgailua, errekuntza ibilgailua, ibilgailu elektriko bihurtzea erraztu nahi du. Gure helburua da kalean dabilen edozein auto elektrikoa izatea. Seat Ibiza bat har dezagun. Gure ustez, karrozeria eta elementu asko baliozkoak izan arren, emisio gutxiko guneak ezartzen dituztenean, auto horiek zaharkituak geratuko dira. Beraz, gure helburua da motorra aldatzea, emisio baxuko edozein tokitatik ibiltzeko. Pueda circular por cualquier zona de bajas emisiones. Autoak eraldatu eta elektriko bihurtzea aukera berri baten da geroz eta herrialde gehiagotan. Europan esaterako legeak babestu eta erraztu egiten du prozesua. Frantzia da horren adibide. Diruz ere laguntzen dute autoa berrerabiltzea. El mercado francés es que es pionero y además tiene un desarrollo brutal. Sobre todo ya te puedo decir en que lo tiene totalmente... Frantziako merkatua aitzindaria da arlo honetan. Asko hazten ari da eta erabat industrializatua dute prozesua. Pentsa, autoa eraldatzen dute 4 ordutan 5.000 euroren truke. Eskaria handia da. Frantziako gobernuak asko babesten du gainera. Hemen MOBES plana denaren antzekoa dute, baina beste kontzeptu bat gehitzen dute diru laguntzan. Autoa eraldatzean, ez denez hondakinik sortzen, hori ere kontuan hartzen dute diru laguntzan. Aldaketa babesten dute. Digamos que dan como 2 subvenciones, o tienen 2 conceptos que apoyan esa reconversión. Teknikoki eraldaketa auto guztietan egin daitekeela diote, eta Frantzian adibidez, marka eta modelo asko ari dira homologatzen. Espainiako estatuan aldiz, egoera oso bestelakoa da. AECOM B elkartean kexu dira eraldatutako auto bat estatuan homologatzea oso zaila eta garestia delako.
lo primero que hay que hacer es una normativa. Lehenik eta behin, araudi bat egin behar da homologazioa errazagoa izan dadin. Autoak segurtasunik galdu gabe egokitzeko aukera emango duena. El que sea más sencillo homologar. Bueno, Jesús, gai interesgarria, eskerrik asko. Baina nola bihurtzen da errekuntza auto bat auto elektriko? Zeri erreparatu behartzaio? Zaila alda prozesua? Galdera asko bururatu zaizkigu eta erantzun bila Aretxabaletako lanbide eskolara joan gara. Han auto klasiko bat, Volkswagen Beetle bat, kakalardo bat alegia, elektriko bihurtzen ari dira. Automozio zikloetako ikasleek autoelektrikoen funtzionamendua ikas dezaten abiatu zuten orain 3 urte eskola praktika hori, Europako proiektu baten barruan. Leire, mentxe duz, kakalardoa, eskarabajo deituriko autoa, edo Beetle ez da, elektriko bihurtzen ari zarete, hementxe. Hori da. Tailerrean. Zergatik ideia hau, ekimen hau? Bueno, ikusten dugu automozioan eraldaketa handixa datorrela, ez dakigu zehazki noiz, baina gu ere lanbide heziketatik ikusten dugu beharra gure ikasleak ezagutza berrietara egokitzera. Motorraren neurria, bateriaren gaitasuna, hori guztia pentsatu behar izan duzue. Bai, pentsatu eta kalkulatu, bai. Azkenean guk ibilgailua ikutu barik egokitzapenak inalizateko, egin behar izan ditugu kalkuluak, neurketak, eta horren arabera aukeraketak egin dugu ezaugarrietako bateria, potentziako motorra. Azkenean, hori da, guk konbustio motorra, atara ginuna, eta guk itxen duguna da ordezkatu motorre handi hau, potentzian baliokidea izango litzaken motor elektriko txikiago batekin. Askoz ere, hori da, bai. Errekuntza motorra, honek atzean du ez da? Bai, hori da. Kakalardoak ez da? Hor joango da baita motor elektrikoa. Bai. Motorra autoaren atzealdean jarriko dute, eta bateriak berriz aurrean depositu zaharra zegoen lekuan. Autoaren berezko ezaugarriak berdin mantendu nahi izan dituzte. Potentzia, pisua, hala egitea komeni da, ondoren autoa homologatzeko. Horregatik, bai motorra eta baita bateriak ere neurrira egin dituzte. Bateriek 100 kilo inguru pixatzen dute, eta 40-50 kilometro inguruko autonomia izango dute. Motorra gurpiletara lotzeko modu ere berariaz pentsatu eta diseinatu dute. Hau izango litzateke eskarabajoaren abiadura kutxa, eta egingo ginukena da, hemen ikusten den ardatz primario honetara lotuko ginuke motorra. Elektrikoa. Horretarako behar duguna da plaka bat, eta plaka hori lotuko genuke zuloen bidez abiadura kutxara. Behin motorra lotuta egonik, aprobetxatuko ginuke abiadura kutxako transmisio guztia transmititzeko abiadura gurpiletara, motorrete gurpiletara. Ardatzetara. Bai, berez ez dugu martxa aldaketarik erabiliko. Izan ere elektrikoek ez dute martxarik, ez da? Hori da, aukeratuko ginuke egin behar dugun erabilerarako egokiena dan abiadura martxa. Eta hori utzi. Eta hori utzi finko. Behin kotxea amaitutakoan azken pausua, homologatzea izango litzateke. Alde batetikan, badakigu garestia izango dela, eta legaldetikan ere ez daukagu oso garbi nola izango den. Zenba kostatuko litzateke gaur egungo arautegiarekin homologatzea? Ez gaude holan oso ziur, guk ezagutu, azkenean proiektu honan zehar beste esperientzia batzuk ezagutu ditugu, eta bai esan digue, igual ez dakite, 10.000 euro izan dikela, edo, ez gaude oso. Homologazioa bakarrik, eta gero motorra, bateriak... Bai, bada, azkenean inbertzio bada, gure kasuan guk zer didaktikoa egitea nahi genuenez, ikasleekin elementu guztiak eta ezagutzeko guk ez dugu kit bat merkatuan saltzen dituzten kit bat, bai, existitzen diran kitak. Garatu duzu. Bai, guk pausuz pausu eta elementu desberdinak lortu eta gero muntatu eta elkartu beharko ditugu.
eta horrek ere garestitzen du, baina bueno, ez da igual. Helburua kasu honetan ikastea. Hori da. Eta frogatzea, posible dela. Hori da. Eskerrik asko, Leire. Autoak ez dira egokitu daitezkeen ibilgailu bakarrak. Traktoreak, kamioiak, garabiak eta itsasontziak guztiak bihurtu daitezke elektriko. Hortze itsasontzia horren adibide on bat da. Duela 25 urte eraiki zuten itsasontzi hau. Kapitaina zu. Eta orduan diesel errekuntzan oinarritutako teknologia zeukan. Duela 4 urte, hortze itsasontzia jasangarria bihurtzeko proiektua abiatu zuten. Industria, ikerkuntza eta hezkuntza arloko zenbait erakundek eta hibrido bihurtu zuten. Behar bada jendeak duen erreferentzia da errepidetan dagoeneko nahiko ezagunak diren auto edo kotxe hibridoak. Hau ere itsasontzi hibrido baten da. Barkua errez ulertzeko elektrikoa da. Hau da, bateriak ditugu, motor elektriko bat mugitzeko, motor elektriko horrek ardatza mugitzen du eta gero elizia. Eta behin bateriak asko jisten direnean edo agertzera dijoazenean, ona portura etorri beharrean kargatzera, itsasoan kargatu ditzakegu bateria horiek, konbustioko motor diesel arrunt batekin. Ikusten dut gainera esan didazu, orain kargatzen ari zaretela, ez da? Beraz, hibrido entxufagarri bat, edo izango litzateke. Hori da, ona pantalanera iristen garenean, kargatu egiten dugu, 3-5 ordutan, barkoa kargatuta daukagu. Itsason ez dago errepiderik, ez dago biderik, araurik izango da, homologazio ez eta ari naiz. Barko hauek ere pasa behar dituzte beraien inspekzioak eta ikuskariak datoz begiratzera. Hauek ere behar dutela sigilu bat, ez da? Hori da, sigilu horrekin, gero kasu honetan Dirección General Marina Merkante erakundera jo behar dezu, sigilu hori gero emateko. Zergatik ez dira hainbeste ikusten? Hibridatutako edo aktualizatutako itsasontziak. Oraindik oso berria delako itsaso munduan, batez ere autonomiarengatik 3-4 orduko autonomia ematen dutelako eta barkuek itsasoan egunak pasa behar dituztelako. Orduan azkenean hibridoek dute aukera itsasoan eta ibiltzeko ordu asko behar ditugunean. Itsasoratzeko ordua da eta motorra piztuta dagoen arren ez da nabaritzen, ez dugu entzuten. Tximiniatik ere ez da kerik ateratzen. Horiek dira motor elektriko bat izatearen abantailak, isuriak murrizten direla eta isiltasuna. Blas de Lezo lanbide heziketako zentroko ikasleekin goaz, izan ere, makinetako eta nabigazioko ikasleek erabiltzen dute itsasontzia beraien ikasketa prozesuan. Ikasleek ez ezik, ahaztiko ikertzaileek ere baliatzen dute itsasoratzeko, laginak hartu eta ikerketak egiteko. Bueno, hemen ikusten dena da, gauza berriak eta zaharrak nahaztuta, ez? Goi mailako teknologia eta aspaldiko teknologiaren arteko elkarlana, ez da? Nola funtzionatzen du? Begira, hau da nagusia, motor elektrikoa, indarre egindako motor elektrikoa. Bertakoa, esango dugu? Bai, eta hemen ardatza hemen dago eta antxopan elizea. Mugitzen den elizea, orduan, barko hau horregatik elektrikoa da. Elektrikoa. Argindarra nondik datorren, baterietatik. Hor daude bateriak. Hemen ditugu bateriak, begira, bateri potoloak ditugu. Desentekoak, tamainaz. Eta bateria hauetatik argindarra motorrari... Hortik bakarrik. Hortik bakarrik. Hauek agortzen direnean, edo ja gutxitu egiten direnean, bi aukera ditugu. Edo portura bueltatu eta entxufatu berriro ere. Ikusi dugun bezala. Leheno ikusi dugun bezala. Edo konbestioko motor hau arrankatu eta generadore honen bitartez berriro ere bateria kargatu edo argindarra motor elektrikoari eman. Iparraldeko herrietan zorrotzagoak dira eta hasiak dira mugak eta jartzen eta
batez ere tximeneako isurien gatik. Orduan tasak ere txikiagoak dira elektriko diren barkuentzat, eta pixkanaka nik uste hemen ere jarriko dituztela horrelako araudiak. Horrek ekarriko du teknologia zabaltzea. Hori da, bateriak ere pixkate merketzen direnean. Elektriko bihurtu ala hil. Etorkizunak esango du, baina momentuz, ia era guztietako ibilgailuak elektrifikatzea benetako aukera bat da. Sarean era guztietako ibilgailu elektrikoak topatu ditugu. 54 urtez geldi egondako furgoneta vintage elektrifikatu bat, ia zaratarik ateratzen ez duen zamak eramateko ibilgailu 100% elektrikoa, hiriko banaketa lanetara bideratutako bizikleta bereziak, edo komertzializatu den lehenengo traktorek guztiz elektrikoa. Jabea pozik dago, baina etorkizunera begira, erronka traktore handiagoak egitea dela nabarmentzen du. Txikia baita lur saila handietan aritzeko. Itxasontzi honen kasuan berriz, lortu dute tamaina oztopo ez izatea. Argindarra da bere energia iturri bakarra, eta egunero Danimarka eta Suedia banatzen dituen 4 kilometroko 23 joan etorri egiten ditu. Kargatzeko portuetan kokatutako sistema automatizatu bat erabiltzen du, eta bidaia artean asko jota 10 minutu pasatzen ditu kargatzen. Irudi hauek guztiak YouTubeko kanal honetatik atera ditugu. Auto elektrikoa erosteko erabaki hartu, baina zehazki zein erosi ez dakitenek eduki interesgarriak aurki ditzakete bertan. Izan ere, munduko ibilgailu bitxiez gain, auto elektrikoen modelo desberdinak erakutsi eta datu teknikoak ematen dituzte. Aldiz, auto berri bat erostekotan bazabiltza eta elektrikoa eskuratu edo ez zalantzatan bazabiltza, atari hau baliagarria izan daiteke. Kalkulagailu honek zure ibilgailuaren erabilera ohiturak eta beste hainbat datu kontuan hartuta, kotxe elektriko bat erostean urteko aurreztuko zenukeena esaten dizu. Baita auto elektrikoen gainkostua amortizatzeko zenbat denbora beharko zenukeen ere. Ingurumenarekiko kezkak eta teknologia digital berrien garapenak mugikortasunaren sektorea eraldatzea ekarri du. Bide horretan, asko dira diotenak etorkizuneko mugikortasuna elektrikoa izango dela. Are gehiago, bada dioenik etorkizun hori jada gurean dela. Bai, errealitate bat dira, oraindikan faltatzen zaiguna nolabait da, orain arte eduki izan ditugun konbustioko ibilgailu konbentzionalen ezaugarriak eta honek ematen dizkiguten askatasun guzti hori azkenean parekatzea edo gure bizimoduan ditugun ohitura horietara heltzea, ez? Ja ez da etorkizuneko gauza bat. Gaur egun ere ikusten da aldaketa segituan izango dela, somatzen da zen. Hala ere, ibilgailu elektrikoek errekuntza motordun ibilgailuen lekua hartzeko bidean, hainbat erronka dituzte aurretik. Besteak beste autonomia, zalantzazko daude baita ere bateria zenbat iraungo dauen, noiz aldatu behar izango dan, berriz kargatzeko beharrezkoa dan denbora, eta inkluso sostengarritasuna, seguridadea. Bi erronka ditu bereziki, ez? Bai bateriaren erronka eta batez ere beste batzutan ahiztuta dagoena da azpiegitura elektrikoaren erronka. Konturatu behar gara, adibidez, geroz eta gehiago, etxebizitza berrietan karga egiteko azpiegiturak izango ditugula eta gero ere bai, infrastruktura oso bat moldatu eta aldatu behar dugu. Ibilgailu elektrikoen etorkizuna errazteko berrikuntzetan buru belarri dabil hainbat euskal erakunde.
Berrikuntza horietako bat da Liberty proiektua. Mercedes auto elektriko bat du protagonista, eta xedea da, jada kalean dagoen auto baten bateria hartu eta prestazioak hobetzen saiatzea. Gure helburua da, honen autonomia handitza, orain arte 350 kilometro inguru, 400 kilometro inguruko autonomia dauka, guk 500etik pasa nahi dugu, karga azkarra orain 41 minututan egiten da, eta guk 18 minutura jaitsi nahi dugu. Ikerlan ikerketa zentroa da 2021ean abiatu zen proiektu honen koordinatzailea. Europa mailako proiektu honetan, 7 herrialdetako 16 erakundek parte hartzen dute, tartean Mondragon Unibertsitateak. Kaixo, Iker. Bateria ardatz hartuta, Liberty proiektuaren barruan ere lerro ezberdinak aztertzen ari dira. Alde batetik, ikerlanekin batera, algoritmoen bidez bateriaren karga egoera nolakoa den ikertzen ari da. Gauza da, pertsona bat goizean, estado de karga oso altua esango du. Osa, energia maila, azkenean, oso altua esango du. Eguna pasatzen dijoala, azkenean estado de karga edo gure energia baita murrizten da. 0 eta 100 nola definitzen diran, hori da algoritmia. Ikerketa lana baterien barrualdea aztertu hasten da. Azkenean, kotxe baten bateria bat eraikitzen da zelda ezberdinetaz, eta Liberty proiektuan daukagun erabiltzi behar dugun zelda horrelakoa da. Zeldak formatu ezberdinetan etortzen dira, ditugu zelda zilindrikoak, zelda prismatikoak, inkluso pouch formatuan zeldak. Zelda horiek darabiltzate bateriak testatzeko eta horrela, haien osasun egoera edo zahartze egoera aztertzeko. Horretarako, bateriak muturreko baldintzetara eramaten dituzte. Horretarako, labe ezberdinak, temperatura ezberdinetara dauzkagu laborategian. Azkenean oso garrantzitsua da temperatura monitorezatzea, gero sistema real batean begiratu behar dugu temperatura limiteak mantentzen ditugula. Gure zelda mailan egiten ditugun testu horietaz baliatuz, azkenean zeldak karakterizatzen ditugu, zelda bakoitzaren ezaugarriak ateratzen ditugu, eta horiek gero dira algoritmo horiek garatzeko eta gure adimen artifizialeko algoritmo horiek eta bar entrenatzeko erabiltzen ditugun input edo datuak. Bateria berdinari etekin gehiago ateratzeko. Hori da gure helburua. Algoritmo horien bidez garatzen dute bateriak monitorizatzeko elektronika. Horrela, Mercedes autoaren bateria osoa simulatzen dute eta nahi adina proba gauzatzen dituzte. Kasu honetan hemen daukaguna, da azkenian guk gure ikerketa propioan garatu izan dugun modulo txiki konkretu bat, baina gure kotxak edukiko ditu horrelako 400 bat bateria, serie eta paraleloan konfiguratuta, eta horrekin lortuko dugu kotxe osoaren autonomia helburu hori lortzea. Mondragon Unibertsitateak Liberty proiektuaren barruan jasangarritasunaren alorra ere ikertuko du. Besteak beste, agortutako bateriei bigarren bizitza bat nola eman aztertuko dute. Bateriaren birziklatze prozesua aztertuko dugu, baita ere aztertuko dugu bateriaren pasaportea lehenengo bizitzan egiten dena edo aplikazioan egiten dena behikulo elektrikoan, ibilgailu elektrikoan, gero bigarren erabilpen baterako erabilgarria izateko informazio hori. Erronka teknologikoak ordea ez dira ibilgailuetara mugatzen. Azpiegiturak garatzea beharrezkoa da mugikortasun elektrikoa eskuragarriago izateko. Horretarako ezinbestekoa da karga estazioak egitea, baina badira beste apustu berritzaile batzuk ere. Ibilgailuak martxan daudela kargatzeko sistemak sortzea adibidez. Hori lortu nahi du jakintza alor anitzeko Cardin proiektuak. Kargen alambriko dinamiko bat izango zen nola kargatu behikuloak, ibilgailu elektrikoak, dinamikoki, mugimenduan daudela. Eta hor dago erronka, gu nahi duguna proiektu honetan ikusi da, ea sistema hauek erabilgarriak izango diren etorkizunean, eta nola txertatu alditugun, hori bai oso garrantzitsua da beti energia berriztagarri eta jasangarri baten puntutik.
Proiektuan, bereziki garraiorako ibilgailu elektriko astunekin ari dira lanean, eta helburua da, errepideak eta ibilgailuak moldatzea, azken hauek martxan doazen bitartean kargatzen joateko. Horretarako, bobina antzeko batzuk txertatu nahi dituzte, ibilgailuen azpian eta errepidean bertan. Gure helburua da, ibilgailuak xurgatzea, alduen energia gehiena. Bankada honen helburua da errepidearen emulazio finena egitea, ez? Beko zati horrek errepidea emulatuko luke. Goiko partean, impresora 3D handi bat izango bazen moduan, gure ibilgailuko bobina jartzen dugu. Gure ibilgailuak izango dituen desalinimendu guztiak, bobina honekin egingo genituzkoen mugitu, eta horrela lortuko genuke gure plataforma honek ibilgailuaren mugimendu desberdinak izatea. Azkenean helburua da maximizatzea errepidetik ibilgailura doan energia. Horretarako egin duguna da bihurgailu desberdinak sortu, gure kontrol algoritmo desberdinak bertan implementatzeko. Bihurgailu horien diseinua eta garapena lantzen dute zehazki energia laborategian. 2023an aurrera pauso handi bat egingo dute Kardin proiektuan. Kilometro bateko errepidea eraikiko dute eta bertan proba esperimentalak egitea da asmoa. Teknologia berrien garapena eta berrikuntza abiadura bizian doaz, eta horrek profesionalen eraldaketa bat ere eskatzen du. Mondragon Unibertsitateak horren jakitun etorkizuneko langile trebatuak ezin nahi ditu. Etorkizuneko ikasle eta profesional hauek perfil hibrido bat izan behar dute. Zergatik, gaur egun ikusten dugu ez duela balio espezializatzea gauza baten. Eduki behar dute ezagutza general zabalak, kasu honetan guk ikusten duguna batez ere energiako sektorean, eta gero beste perfil oso garrantzitsua eta gaur ikusten duguna da datuen ingurukoa. Datuen analizian, adimen artifizialean eta gero ere horrek dakan digitalizazioko mundu horretan. Etorkizunak esango du erronka eta berrikuntza horiek guztiak ekarpen erabilgarriak izango diren mugikortasun elektrikoaren arrakastarako. Hala ere, ikertzaileek argi dute zein den jarraitu behar den bidea. Ibilgailu elektrikoak masiboki, txertatzea nahi badu horrelako proiektuak nahi eskoak dira. Horretarako, materialen inguruan egin dezakegu ikerketa eta baita ere kudeaketa sisteman baitan. Eta espero duguna seguro da guk garatza ditugun zenbait innovazio eta zenbait aurrerapen tekniko etorkizuneko bateria komertzialetan integratuak izango direla. Garraioaz eta mugikortasunaz aritu gara gaur, baina esaten den bezala, gure oinak erabiltzea izango da behar bada mugitzeko modurik erraz eta eraginkorrena. 6 milioi urte darama gizakiak bi oinen gainean mugitzen. Gure eskeletoa aldatu eginda bide horretan. Eta bi hankaren gainean ibiltzeak eman zigun abantaila evolutiboari zor diogu gaur garena ziurrenik. Datorren astean, oinez ez, korrika ibili behar dugu. Korrikalarien entrenamenduan adimen artifiziala erabiliz errendimendua hobetu daiteke. Proiektu hori zertan den erakutsiko dizuegu, eta bizitzak salba ditzaken zinta metriko berezi bat nola garatu duten ere jakingo dugu. Datorren astera arte, agur!